Kaixo, Koldo naiz, eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Gaur, frogatu eta probatu hitzen erabilera ikusiko dugu. Izan ere, askok frogatu hitza erabiltzen dute, probatu hitza erabili behar denean. Eta bien esanahia desberdina da, naiz eta itxuraz nahiko hitz berdinak izan. Hasierako irudian ikusi duzuen bezala, detektibe batek frogatu behar du zerbait. Norbaitek krimen bat egin duela frogatzeko frogak bilatu behar ditu. Hau da, zerbait egia dela erakutsi behar du. Hori da, frogatu hitzaren erabileraren adibide bat. Probatu, aurreko irudian bertan ikusten da, pertsona bat, gozoki puska bat probatzen ari dela, dastatzen nahi balin baduzue. Arropa bat ere probatu daiteke, erosi baino lehenago. Beraz, ez nahastu, frogatu eta probatu. Ondo izan?